Kaixo, bigarren atasa honetan eskatzen zaiguna da eduki digital bat nola sortzeko jarraitu behar dian pausuak azaltzia, inongo aurre ezagutzarik ez dakan irakasle bati adimen artifizialia. Atasa honetan aukeratzeko ematen zaigu infografia bat edo aurkezpen bat eitia, eta nire kasun infografia bat eitia erabaki dut. Nola egin deten azaldu aurretikan, garrantzitsu iruditzen zait irakasle horri azaltzia adimen artifizialetan oinarritzen dien erramin digitaletan, nolabait esateko karratutxo bat azaltzen dela, eta karratutxo hortan idazten joaten garela, guk nahi deguna beak sortzia. Eta idazten dugun horrei prontina deitzen zaiola, edo pronta, eta sortu nahi dugun edukimotan arabera, idazten dugun prontorrek egitura ezberdina edukiko dula. Baina, nahiz eta egitura ezberdina edukimotan arabera, ezaugarri amankomun batzuk izango dituztela prontin guztiak. Adibidez, laburra izan behar dute, espezifikoa eta argia eraberean, alegia ulerterraza izan behar dute, baita testu inguru batean kokatu behar dugu eta hitz gakok erabiltzea garrantzitsua da. Zergatikan, landuko dugun gai horrekiko adierazgarriak edo adierazleak izango direlako. Modu hontan, esan dituten ezaugarri hauek idatziz gero, sortuko dugun pronta eraginkorra izango da, eta hortaz, erramin digital honek sortuko digun eduki hori ahalik eta guk nahi dugunara gehiago hurbilduko da. Hori behin azalduta, guazen esplikatzea, guazen azaltzen nik nire infografia nola egin deten. Badakigu infografia baten testua eta irudiak txertatzen dirala, eta orduan, eduki testu irudi hori sortzeko hainbat erraminta digital daude. Izan lehik adibidez ChatGPT, ChatPDF, Gemini, Copilot, asko daude. Nik hauetatik hansin aukeratu eten, testu eduki hori sortzeko erabili dut Geminia eta Chat PDF-ia. Zergatik badoakoak direlako eta euskeraz erabili daitezkelako. Guazen ikustea nola indeten. Zartuko naiz Geminin, hementxe daukat. Geminin zeingo deu ze edukimota testua. Orduan, testu edukia sortu nahi duenean, prontak ze egitura euki behar du. Euki behar du honako egitura hau. Audientzia eta rola, horrez alduko jo irakaslea naizela, ze espezialitateetan lan egiten deten, zein dan ziklua, zein dan maila. Orduan, hemen dakan nik prestatuta aurretikan ze prontak sartu iskioten Geminiri eta guazen sartzea eta ber zer ematen digun. Hemen lehendabizi kontan, audientzia eta rola, esan duten bezala, aurkeztuz, ze landakaten, eta ze mailetan, ze ziklo, eta hori. Hau behin eman diotenean, aurkeztu nahi esenean gutxo gora bera esan da, bigarren prontina izango da, ze eduki, eta ze ekintza eta ze eduki mota nahi deten lortzia. Hemen ekintza aditze batekin adieraziko diot, hemen esate dutena da, modulu hontan aikea lantzen oinarrizko erizaintzako oinarrizko tekniketako moduluko bizizantzuk gaian nahi dela tentzio arterialai gaineko informazioa lortzia. Orduan hemen, ekintza bezala, aditz batekin, ekintza zehaztuko dugu eta gero edukia. Nik esan diotena da informazioa biltzia. Guazen, kopiatzea, kopiatuko dugu eta sartuko dugu Gemini. Pegar. Geminikin zeingoetena da, informazioa lortu eta gero testua sortzia. Hemen txen, beste pront bat, motza eta espezifikoa, eta beak ematen dit informazioa.
Beraz, orduan, eduki hontan, testu edukia ulertzeko egitura esan deten arrola audientzia, edukia eta ekintza, eta testu ingurua ere bai esaten da, nik ez dio jarriko. Ez iruditzen biharrezkoa danikan, eta hartaka ez da lusatuko gehiago pronta, bestela ez da laburra, ez da eraginkorra esango era bere. Eta gero mugak. Mugetan adibidez, akaguna jartzia da, ze luzera, ze estiloko idazkeran eduen sortzia. Nik muga bezala jarri diotena da, eskatu diotena da, ematen informazio hori testu liburutatikan edo artikulu zientifikotatik ateratakoa izatia. Eta eraberen bibliografia zehaztearena etela. Zergatik esan dioten, jarri dioten mugau, era honetan ematen duten informazioa fidagarria dela esango dugu. Bai? Ezin deguna da, gelditu behak emategun lendabizko informazioekin ezin dainoz gelditu. Inberdeguna da informazio hori kontrastatu, inberdeguna da informazio hori geureratu. Bai? Orduan, ni muga horrek jarrita, suposatzen da, testu edo, iturri fidagarretatik ateratako informazioa dara. Goazen ikustea. Bueno, hemen, badibidez, baliotan, ez daten ateratzen da, hipotentzioan gaineko balioikan ez da ateratzen. Orduan, nik zein diot, hirugarrengoko pront bat idatzi jot. Bueno, momentuz ondo dihua behak emandako informazioa, baina konturatu nezela, tentsio arterialean hipotentzioen gaineko baliok bastiala sortzen. Hori kopiatze deu, Gemini sartze deu berriz hemen, karratu txontan, pegar, eta behak, suposatzen da, gehituko ditela balioiek. Bueno, eta hoxe, hipotentzioan gaineko balio sartu dizkit, eta gero eraberen ditena da hipotentzioa gaineko ohar garrantzitsu batzuk jarri dizkit. Eta, bueno, ez dut eskatu, baina gustatu entzait. Baina, bueno, jake hipotentzioen gaineko dizkiten, eskatuko jotena da guain, berdina iteko, hipertentsioa buruz. Eta laugarrengoko pront sartuko jot. Bueno, kopiar, pegar, eta gehitu egingo ditore. Zein esen egiten da, behak ematen den informazioa hain esena da, pixkat neure erara jartzen, fintzen, neureratzen hain ez. Bueno, orduan Geminirekin indetena da informazioa lortu eta testu lortu. Egitea da, Gemini ere gai izango litzatekeela informazio guztia dena laburtzia. Baina nik hortarako erabili nahi detena da chat PDF-a. Chat PDF-a da, erramin digital bat, berizten dana, gaitasuna nabarmena dakala testu konplexuk eta laburtzeko. Orduan, indetena da, Geminitik lortu deten informazio guzti hori dana, indetena da, dokumentu baten jarri dut, dokumentua hoxe da, etenetena dokumentua PDF moduan deskargatu dut. Eta hori dakat hemen deskargaz. Deskargaz, dakat Gemini definitiboa. Orduan, hau indetena da, chat PDF-an sartuko nuke, chat PDF hemen dakat, hori hemen sartuko nuke, bai? Eta chat PDF honetan dokumentu hori sartzen detenean, behaztu zait laburbiltzen. Eta hemen, ez hartu nionean, baita ere berriz ere, audientzia eta rola, edukia eta ekintza eta beste dana. Berdina, pronto iguala Gemini zarrutakoa ere bai jarri diote hemen, gero beste pronta izan zen, emandako dokumentua laburtu infografiaren testu edukia sortzeko, eta hoxe ematen dit, beste pront bat jarri nion esan behak indieten egitura izatela gustatzen, eta nahi detela, etzete egokia iruditzen, honako egitura hau izatea nahi dut. Nik jaztate jo, ze egitura nahi deten. Definizioa, osagaia, nortzeko garrantzia, teknika, balioak, eta beha jute zait, nik esan duten horiek aldaketak egiten. Bueno, eta gero juten esaten, definizioko bigarrengo esaldiak kendu. Juten ez hori, etxetena gustatzen esaten aldatzeko, kentzeko, gehitzeko, eta orduan azkenean, informazio guzti hori dana indetena da, nire erara jarri dut.
Orduan, esango genuke ja daukatela ja infografiako testua ja prest dakatela, eta hori dana jarri dut hemen. Chat PDF honetan dakat chat PDF ematen diten laburpen guztia. Orduan ja prest dakat testua infografian txertatzeko. Oain faltatzen zaitena da irudiak. Irudiak sortzeko ere bai, erramienta digital ezberdina daude. Bai Pixabay, bai Dali, bai Crayon, eta nik Copilot erabili dut, zergatik handoakoa dalako, eta baita ere, informazio euskeraz jardun naitekelako berarekin. Hemen, jarri dizkioten adibidez, irudi batean, hemen iruditan zehaztu berdana da ze irudi mota nahi deun, arlegia, marrazkia, argazkia, irudiaren gaia pertsona bat, objektu bat azaltzea nahi deun, irudiaren elementuak, adibidez, subjektua geldiri dagoen, o ekintza bat egiten nahi dan, eta argazki edo marrazki horren fondoan edo ondoan zer nolako gauza nahi ditugun eduki. Orduan nik nahi ditutenak jarri adibidez da, irudi batean odola agertzen da odolo odien barnean. Hori idatzi nion hemen, eta beak Copilotek ikusten duzuen bezala, nik idatzetako promptinak hauek dira, eta bai euskeraz eta bai erderaz idatzen izkion. Orduan, irudi batean odola agertzen da odolo odien barnean, hoxe, eta gustatu zitzaiten. Beste promptin bat sartu niona zen adibidez, gaur egungo argazki bat, hipertentsio arterialana, eta tentsio hartzen edala pertsona bat, eta gero atzekaldian material sanitarioa ateratzen dala eta beste dana, eta hementxe. Imagen, fotografia, gaur egungaz, ospitaleko gela batean. Orduan hau da. Eta atzian, material sanitarioa saltzen dana. Jo nahi nun baita ere beste argazki bat, hipertentsio arteriala dakan pertsona batena. Eta, hauxe, eta etzitzaian gustatu. Zatik nahi nun, pertsona gizenagon bat edo horrelakon bat. Esan nion aldatzeko eta gizenagokoa. Eta hau eman zian, gustatu zitzaian. Orduan, ja Copilotekin ja lortu dut nik nahi dituten irudiak, eta ze faltako zait, ja sartiko nintzateke, Kanban. Kanban sartzen naiz, eta hau da nik sortu duten infografia bat. Hemen inberretena da, azkenian, krearren sartzen naiz, hemen Kanban, eta elegitzen dut plantilla bat. Plantilla bat, nik adibidez aukeratu nun plantilla izan zen hau, tipos de alimentación, eta gero junetzen aldatzen. Aldatu netun argazki, Copilotekan lortutakok, eta gero testua, Gemini eta chat PDF-ekin lortutakok. Mentxe junaiz. Gero, baita ere, Canva dauka adimen artifizialeko ikono bat, eta hemen sartu ditutena dira adibidez argazki batzuk, hemen, fotos. Eta hemen adibidez, hemen gonmetrua hemendikan atera bet. Gero baita ere, indetena da, mostrar maz, audiok sartu izkilot, audio bat sartu diot, hemen audio. Hemen sartuet, eta hemen hitzen da grabatu bintzait. Hori nun gelditu da, hemen subidos hontan baita ere jo denitun, Copileteko argazkik. Eta gero hemen audioa. Audioa ondetorreko litzaike adibidez, ikusmen urritasuna dakan ikaslentzako edo dislexiko diantzako. Eta adibidez hoxe izango litzateke, gehitu deten audioa. Tentsio arteriala odolodietan zirkulatzen duen odolak arteri normen aurka egiten duen presioa da. Modu hontan, azalduet nola indeten nire infografia.